Iristear daude urteko egunik onenak, San Pedroak eta San Martzialak. Azken bi ekainetan ospatu ezinik egon gara, eta aurten berriz ere gure jaiak biziko ditugu. Akaso, azken aldian gogoa handienarekin itxarondako jaiak. Berriz ilusionatzeko eta gozatzeko garaia da. Txuriz, gorriz eta beltzez jantzeko garaia, maiten ditugun jaien musikarekin berriz ere disfrutatzeko garaia. San Pedro eta San Martzialean garaia da. Modurik onenean gozatuko dugu, erantzukizun personal eta kolektiboan oinarrituta eta hildo horretan mezu hauek helarazi nahi dizkizuet irundar guztiei. Lehena, oraindik ez dugu COVID-19 garaitu, baina harekin bizitzen ikasi dugu. Manten eta errespeta ditzagun oraindik ere bete beharrekoak diren gutxieneko arauak, ala nola, maskara erabiltzea garraio publikoan, espazio sozianitarioetan eta farmazietan. Bigarrena, urte berezia da hau eta Irun inoiz baino ederrago egon behar da. Horregatik, herritarrei gonbita egiten diet beren leio eta balkoiak festaren koloreekin eta hiriko banderarekin apaintzeko. Bai eta jaietako programako ekitaldietan gogoz eta pozik parte hartzeko. Gainera, bisitarientzako anfitroi onak izateko deia luzatzen dizuet, San Martzial garaiko Irunen oroitzapen onarekin gera daitezen. Hirugarrena, gure jaiak bizi eta ulertzeko askotariko moduak daude. Nor bere une bereziak eta kutxunak ditu. Iritzi guztiak errespetatu behar dira. 2 urte joan zaizkigu San Martzialik gabe eta sumatu dugu haien falta. Aurten, beraz, bizi dezagun empatiaz eta errespetuz kalera berriz irtetearen ilusioa. Nork bere modura, guztiok sendimendu berarekin. Laugarrena, San Martzialetako ospakizunak ahal bezain ondo joan daitezen. Arduraz jokatu behar dugu guztiok. Aste bereziak izango dira, beti bezala. Eta badakik inoiz ez bezala gozatuko dugula haietaz, baina espero dut berriz ere jaia izatea protagonista nagusia eta egun hauek pozez, baina arduraz bizitzea. Umore ona eta errespetua nagusi izan daitezen, asma dezagun oraingoan ere dibertsioa eta atsedena uztartzen. Bosgarrena, gogoan izan gure jaiak inklusiboak direla. Horregatik, irundarroi eta bizitan datozkigun guztiei eskatzen dizuet, bazterketa edo gorroto diskurtso oro gaitzesten jarraitzeko. Edozein delarik ere arrazoia. Generoa, sinesmenak, kultura, sexu orientazioa, dibertsitate funtzionala, larruazalaren, kolorea edo jatorria. Horrez gain, adi ibili behar dugu guztiok, edozein sexu eraso sexistaren aurrean zero tolerantziarekin jokatzeko. Seigarrena, gure jaiak kaleko ospakizuna dira. Hori dela eta gogora ekarri nahi dut arauak errespetatu behar direla eta bizikidetza indartu behar dela, dibertsioa eta atseden hartzeko eskubidea bateragarri egiteko. Zazpigarrena, eskerrak eman nahi dizkiet jaietan zuzenean parte hartu ez arren errespetuz eta patxientziaz jokatzen duten auzotar guztiei. San Martzialean eragin positiboa areagotzen dute eta. Zortzigarrena, eskerrak eman nahi dizkiet, alaber, egun hauetan guztion osasuna eta segurtasuna zaintzeaz arduratzen direnei. Udaltzainei, ertzainei, zuhiltzailei, osasun langilei, babes zibileko eta gurutzen gorriko voluntarioei, bai eta garbitzailei eta udal zerbitzuetako langilei ere. Bederatzigarrena, eskerrak eman behar dizkiet guztiz merezitakoak, gainera jaietako ekitaldiak antolatu eta egiteko lan egiten duten, erakunde kolektibo guztiei, kulturalak, kirolekoak, sozialak, ekitaldi horiei esker baitira horren bikainak San Pedroak eta San Martzialak, eta 10garrena, alkate gisa ospakizun hauetarako nire desioa da jaiegun berezi batzuk bizitzea. Elkartasunez, gozamenez, lasaitasunez eta begirunez. Irundar gisa urteko egunik onena gozatuko ditut berriro ere. Senide eta lagunekin batera. Seguru kalean ikusiko dugula elkar, baina aukera hau baliatu nahi dut guztioi San Martzial zoriontsuak ospatzeko. Gora Irun, gora San Martzial.